Eta zenbat urtera arte egon zin salbokondutuekin? Nik ez dakit, baina... 42? Salbokondutuek hainbat urtien. Hori, hemen lehen komentau, hau Bravo, izkoakue... Juan Bravo. Bueno, Juan Bravo naike. Leon. Leon. Bai. Leonen anedoti ez dakizu. Ez. Bilbo lakuteko berrizti bat salbakondutu bier. Hori ni akorretena. Trenien, torte zen honek polizia sekretareta. A ver, dokumentazion. Salbakondutu este bat da. Hori Bilbo lakun bierra, eta ipaniz zertan, ez da juristagi. Salbakondutoik eta eskristoi, sartu trenien da aurrera. Dokumentazion da. Este kola da, eta bai, suberdera ez beba. A ver. Bolera, Juan Lapitza, zero. A ver, ¿cómo se llama usted? León Bravo. Domicilio? León Bravo. Caserío, Iskua. León Bravo. Caserío Toro. Galo entzun daukiot, bai. Zauk esanen ganera, etxien entzun daukiot, bai. Claro, bigorreru sopa kalien entzu. Kalien entzun den. Salbokonduktuek hainbeste urtetan, orduan, Da, ez pentsa, bero zeini, hori aintamentu dugu mirtxetezan. Bai. Da, alkatik ez da, ez, horri ez. Horri ez, da beste bai, eta...